Kaixo, ondiz, begira. Gaur hasten naiz grabatzen egun ederra dagoelako. Hemen, bizi ziren Urrutiko etxeatarrak. Valeriano Urrutiko etxea zuzen ere. Ikusten duzunez, Galdakoko Eleizatik 60 metrora. Bueno, hemen nire emaztearen familiko Zenarruzabeitiak etxe bat zegoen, bi pisutakoa, eta Urrutiko etxeatarren aurrez aurre, bazegoen Zenarruzabeitiaren soloa, baratza ere bai, ezta? Bizpahiru metro berago, eta hemen Ellakuriaren etxea. Ellakuria familiaren etxea gutxi gora bera. Banku horiek dauden tokian hasten zen, eta 3 pisu, hemen orain nagoen tokian, eskilara moduko bat zegoen etxera sartzeko, 2 pisutako etxea, eta bekaldean, korta izango zen bere momentuan, edo garajea edo zerbait, eta zuhaitz hauek, adibidez estilo eder hau, etxe aurrean zegoen, hemen dago iturri bat ur minerala ematen duena, eta ikusten duzunez, begira, oraindik hor dirau, ez du iaia urik ematen, baina orain dagoen lehortearekin, baina hemen Ellakuria familiaren soloak eta lorategiak zeuden. Ikusten duzunez gutxi gora behar ni orain noan tokian, etxearen horma zegoen, eta hau sarrerako tokia zen, oso zuhaitz politak zituen, adibidez palmondo hau, ikusten duzunez, hemen pare bat gelditzen dira, eta tilo eder hori ere bai, eta gero, ikusten baduzu, han beste palmondo bat, palmondo hori dagoen tokian gutxi gora bera, Lekunberri familiaren etxea zegoen. Etxe horretan nire aitona eta amona ere bizi izan ziren, eta gu gero nagusia, nik 6-7 urte nituela, etxe horretara joan ginen, nire familiak hor bodega bat zeukalako, eta amamak denda bat aurren. Batira, gutxi gora bera, 100 metro inguru izango ziren, Ellakuria familiaren etxetik, Lekunberri familiaren etxera zeudenak. Eta, esan dizudanez, hemen ikus dezakezu, lehen telefonosen etxea zena, orain gaur egun polizi municipalaren etxea dela. Eta, seguruenik hemendik aterako zen lehiora zure amona, eta hor aurrean egongo zen Carmelo Lizaola. Esan dizudanez, hau guzti hau, baserri baten lurraldeak ziren, eta Ellakuria familiaren lurrak ere bai. Eta orduen, hortxe egon zen apopilo Carmelo Lizaola. Entzuten duzu kanpaiak dira Elaizarenak bertan daudelako. Hau da, La Cruz edo Kurtzea auzoa. Eta hementxe bertan, ikusi dezakezunez, dena gertu dago, metro gutxiren buruan.